Zer daukazu hemen esateko? No, nik hain poetiko ez dut prestatu. Eskuak biletzat oso polita galditua. Nik pentsatutan daukan, pixka bat, orokorrian nolako gaitasunak euki beharko lituzken gure tokian da honak, gutako gehienok eukiko ditugunak seguro, ez da? Nik alde batetik ikusten dut behar deula proiektuarekiko konpromisoa eta implikazio maila ondila. Neurri batian, sinistu inberde behiten nahi gan honetan, nik uste dut hizkuntza eta kulturarekiko alako, euskararekin, euskal kulturarekin gozatzen du norbait izan behar dula, gero hori transmititu behar baldin badu behintzat gozatu gabe zailtxamarra ikusten dut hori transmititzia. Albaldin bada gustu zaitzia honetan, zaila baldin bada ere, baina bueno. Eta gero nik uste dut beste ezaugarri orokor bat importantia dela ikastetxea ezautzen du norbait izatea. Eta agian, ausartuko naiz esatea, agian ezaugarri batzuk baztertu inbar diala. Nik uste baztertu behar dela pertsona bati ordutik gila osatzeko jartzia horrelako arduratan. Edo adibidez, pertsona bat berrile iristean zentroa, bestinok ez duelako nahi beha izatea. Nik horiek saiestu ingo nituzke erabat. Pentsatzen dut ikastetxean ez duela funtzionatzen, baina gero mintegiko bileratan eragina izaten dut, nabaritu egiten da. Bueno, hori orokorrian, nik ezaugarri pertsonalak gehienak aipatu ditu, Arantxak, baina, azpimarratuko ditut berriz erre, nik uste komunikatzen badakina izan behar dula, nik uste informazio asko erabiltzen deula, eragile asko kinote gehala, bitartekari lan ondu jaite deula, eta orduan hori ondo transmititzen jakin behar deula. Izan behar deu alde unean berritzaileak, sortzaileak, ekintzaileak, baina, pazientzia aipatu du Arantxak, eta ni ados nago, pazientzia behar deu, batetik epeluzeako lanetan sartzegealako eta zeitun ikusiko ez ditugulako emaitzak, pazientzia behak esan duen bezala, harremanetarako, eta beste alde batetik ere esango nuke pixka bat nekaezinak eta neurri batian tematik eta setatik, ez? Batzutan gauza batzuk ikusi ditugu aurretik eta beste guztik ez digu onartzen, baina eutxin behar dio azkenean atatzea lako. Beste ezaugarri batzuk agian kontutan eduki beharko liakenak. Adibidez, empatia. Neurri batian, sensibilitate desberdinak hurbiltzen dana, sensibilitate desberdineko jendean gana, trebia dana jende horren gana iristen. Zenbateaino, eskadi izaiokegu bere buruai asertibo izatea, hau da, gauza garbi izateituna eta betoken jartzeituna. Asertibo izateko ikusten dut klaustroak onartutako pertsona bat izan behar dula eta inolako zalantzai gabe zuzendaritzaren babesa eduki behar dula, bestela galtza honditan sartzen da. Nik esango nuken beste ezaugarri bada taldian lan egiten dakina, koordinatzen dakina eta neurri batean sistematikoa dan are bai ez, beak aipatu ditu. Eta prestakuntza edo gaitasun teknikoei dagokionez, beak aipatu ditu batzuk. Nik azpimarratuko nuke gu hasi ginelako aurrena kalitate kontutan leheno komentatu izu esartu ginela, eta kalitateak badakizue, planifikazioan zate jo jatzo inakik esate zigun, ekin da aitzegea, planifikatu eta gauzak aurretik pentsatu eta gero itioi, ezkenakan oso barreratuta. Eta uli beharren ere ikusi ezu ez, azkeneko bi diagnosien arteko diferentzia ere, planifikatu, indikatzaileak edo markatu, nola jakingo edo nola neurtuko edo lortze ditugun edo ez ditugun neurtzen, bideo horretara eraman gaituzten neurri batian, ez? Orduan, PDCA ordenadalako zirkuito horretan, zerbait jakin barko genuke nola egin, da helburuk nola redaktatu eta ekintzak desberdinak diala, eta horrelako gauzatan ikuste dut, prestatu behar deula, batzutan sartzegea, eta gero jutega egiten, jutega ikasten aldeun bezala. Soziolinguistika aipatu du, nik uste garrantzitsua dela, azkenean jendean garaino iristeko, gauzak esateko, soziolinguistikako kontzeptu oinarrizkonak, eta soziolinguistikan jantzita hotia, eta gero gaur egun inolako zalantzai gabe ikateetan, behintzat, beldurrik ez dut ordena gailua izan gainontzian, gaizki xamarlaka. Eta hau dena esan dut, eta pentsatuko ezue, hau dena esan dut, eta neurri batian tekniko ideal xamarra, ez? Nik nire buru ez dut hemen erabat definituta ikusten, baina batek iten ditu hankasartzetatik ere ikasi iteu. Eta pentsatzen dutena ideala izan zitekeena, bota et.